Asko aldatu da, azkeneko sortu zanetikan, ia 40 urte egin behar ditugu laizter, eta hasieran diseinu industrialetikan sortu zena, gaur egun diseinuaren esparru desberdinak defendatu eta aurkezten ditu. Euskadi mailan eta nazioarte mailan ere izen bat lortu du, eta beti ere diseinuaren balioa goraipatuz eta hortarako proiektuak egiten ditu. Bisibilizatu egiten du diseinuaren balioak, eta izan nahi dugun ekosistemaren traktore lanak ere egiten dituela esango nuke gaur egun.